Hiri bat, erdiguneko kale bat eta liburu denda bat. 1880tik irekia, gure historia hurbileko azken urtea kontatzen dituen itxi gabeko albuma da. Jaskeraren aldaketak, mugimendu sozialak, adierazpen artistikoak, gatazka belikoak, teknologia berrien etorrera. Eztabaidarako liburu da. Eta liburu denda kulturgune gisa aldarrikatzen du. Iraganean eta gaur egun beharrezkoa dena. Baita, etorkizunean ere. Pietro Gotuso italiarrak sortua. Nazioarteko 13. Compostela saria irabazi du album ilustratuentzat. Eta 6 hizkuntzetan argitaratu da.